Gmailek eskaintzen digun aukera interesgarri bat, idatziko ditugun gure mezu elektroniko guztien oinean gure datuak emanen dituen sinadura bat txertatzea da. Bideo honetan hori nola egin erakutsiko dugu. Sinadura sortzeko aukera goian eskuinaldean daukagun gurpiltxo honetan aurkituko dugu, ezarpenak. Bertan klik egin eta ikusi ezarpen guztiakera jo. Ezarpen orokorretan geldituz, behera eginen dugu sinadura aukerara iritsi arte. Bertako sortun klik eginen dugu. Eta izen bat eskatuko digu. Guk sinadura bat paratuko diogu. Eta sortun klik egin. Honek testu editore murritz bat zabalduko digu. Testuaren zenbait ezaugarri, loditasuna, hizkietzana, azpimarra eta abar sartzeko aukera emanen diguna, baita irudiren bat ere. Sinaduran agertzea nahiko dugun informazioa idatzi beharko dugu jarraian. Idatzitako testuaren zenbait formatu ezaugarri aldatuko ditugu jarraian. Testu osoaren hizkiaren kolorea aldatuz, adibidez, izen deituren hizkiak lodituz eta ikastetxearen izenaren hizkia handiagotuz. Irudiak ere sar daitezke txertatu irudia aukerarekin. Zenbait aukera ditugu irudi horren iturria aukeratzeko, kasu honetan, Driven gordea daukagun hau hautatu eginen dugu. Berez, neurri oso handiz sartuko zaigu, baino txikiagotu ahalko da. Sinadura sortua dugunean, beraxeago etorri eta zein mezutan txertatzea nahi dugun zehaztu beharko dugu. Mezu berrietan sinadura bat agertzea aukeratuko dut eta baita erantzunetan edo birbidalitako mezuetan ere. Aukera lehenetsi bezala, sinaduraren aurretik bi marratxo erakustea dago. Hori utziko dut. Beheraino etorrita, aldaketak gorde eginen ditut. Hemendik aurrera mezu berri bat idaztera noan aldiro, ikusten dut sinadura oina bertan daukadala eta mezua horren aurretik idatziko nuke. Halaxe ikusiko lukete mezua jasoko luketenek ere. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.